Gaur etorri gera ezagutzea sakonean zeintzu diren Teknunek eta etorkizuna eraikiz programa dauzkan kolaborazio esparruak, baina edozein kasutan bat izango da elementu bat ja ezagutarazi digutena, eta da azkenean langileen parte hartze prozesuak enpresetan. Horretarako Teknunek pibotatuko du enpresak jakin batean parte hartze prozesu bat, bere ezagutzarekin, eta azkenean gure helburua izango litzateke ez bakarrik sakontzea parte hartzean, baizik gero baita ere ezagutza hori sakontzen den neurrian eta know-how bat daukagun neurrian beste enpresetara eta gizarte osora hedatzeko posibilitatea. Beraz, esperientzi pilotoa dira, baina esperientzi pilotoiekin nahi dugu ikasi eta gero baita ere hedatu ezagutza hori Gipuzkoa osoan.